Gaixo, ni bana dutena naiz, lasai brostoko irakaslea, eta baina azalduko izuet, Jon Urrusolo, Don Boskoko irakasleakin egin dudan ba, proiektua. Hemen ikusi dezakegu, lasai brostoko realitate virtualeko gela, eta hor sortu ditugu lababajia asfaltik. Orduan, mendikan aurren entzunda, hemengo zirkulu hontan sartzen balin bagara, hasiko da robot honek emango digu azalpen bat. Kaixo, ongi etorri, ontzi garbi gailu honetan bi gauza egin ditzazkegu, arakatu botoia sakatuaz, barruko aldea ikus dezakegu, eta play bideo botoia sakatuaz. Bideo bati esker, funtzionamendua ulertu dezakegu. Orduan, hemen, play bideo maten bat dugu, ikusiko genuke labagajia nola funtzionatzen du. El lavavajillas se carga, se cierra la puerta, Dio, se enciende y nos lava los chamarra, platos. Baina, bueno, ondo da. Pero los lava sin orduan, tocar. Orduan, bideo imatu bideo, bideoa desagatu egiten da, eta orduan emango genioke, harakaturi. Orduan, harakatu botoia zapalduak, hemen ikusi dezakegu, sortu dugu labagia san despieza guztia, pieza bakoitza nun dijoan eta hori dana. Bai, labagia sa kanpotikan ikuste genun. Bueno, orain bai, emate badio tapatu. Ez genun ikusiko. Harakatu emate badio, ikusiko genuke barrun dakaun despieza guztia. Bai. Ondorengo labagia santan gu hemengo zirkuloan sartu alin bagara, robotak emateigu beste azalpen. Kaixo, ongi etorri, ontzi garbigailu honetan, leherketa bat sortu dezakezu, ontzi garbigailuaren pieza guztiak nolakoak diren, eta non dauden kolokatuak ikusteko. Animatu eta disfrutatu esperientziaz. Orduan, hemen daztau hiru botoi, jala, lehertu, geratu, eta bat. Bale, orduan hemen egiten du akzio bakarra da, esplosionatu bat. Orduan, hemen gogen joke lehertu, eta hori ikusiko genuke, bai, labagia sa nola ba, desmontatzen dan. Gero, aurrekoan ez bezala, hemen ikusteko ja, pieza bakoitza desmontauta nolakoa dan. Bale? Da, harakatzeko beste aukera bat. Eta hemen bukaeran, ikusi dezakeguna da, hemen jartzen bagara, Kaixo, ongi etorri, ontzi garbigailu honek ez ditu ontziak ongi garbitzen eta ez dakigu zergatik izan daiteken. Elementu ezberdinak arakatuaz, ea lortzen duzun matxura aurkitu eta konpontzea. Animo bezeroak, ontzi garbiak behar ditu zukaldatzeko. Orduan, hemen, matxura arruntak ikusi klikatzen badegu, hemen atzean dakagun panel hontan ikusi ditzazkegu zeintzuk diran matxura arruntena. Bai? Orduan, bat izan lehiteke mantenua ondo ez egitea, eta bestea, ba, labagia san, konexio ezberdinak gaizki egotea. Orduan, guk emango genioke orain, harakatu botoiari, eta besteetan ez bezala, hemen ikusiko genuke, ieza bat, beste kolore batez. Bai? Orduan, honekin azaldu nahi deguna da, ieza hau zikina dagoela. Eta pieza hau dela, labagia sa gaizki funtzionatzen duen, ba, arazoa. Bai? Orduan, proiektu honetan ikusi ditzazkegu, labagia ezberdinak eta labagia bakoitzak badaka bere akzioa. Bale? Hau izan da dena. Bueno, hemen ikusi dezakegu ere bai, lasai brazteko gela, bai? Dekorazio ezberdinarekin, baina, bueno, hori izan dagoen balorra nahi doz, gabe. Bueno, ba, azalpen horrekin, ba, eskerrik asko, eta hurrengo arte. Vale, hemen dago bero ponparen simulagailua. Erabili dugu galdararen simulagailua erabili genuen eszena berdina.
eta bueno, hemen dago, hau da etxearen kanpokaldea, eta hor dago barrukoa, eta bueno, simulagailu honek daka bi aukera. Aukera batetan egin daitekena da makina pixka bat arakatu barruko piezak ikusteko. Orduan, makina honek daka kanpo barne unitatea eta kanpo unitatea, bat edo beste aukeratuta hemen mai baten gainean azaltzen zaigu, kendu ditzakegu tapak eta ikusten dugu barruko elementuak. Eta beste aukera, eta bueno, elementuak, ba, galdararen simulagailuan bezala, har daitezke eta audio bidez ematen ditu azalpenak. Eta animazioan bi aukera ditugu. Makina hauek gai dira uda denean hotza sortzeko etxe barruan, eta negua denean, pues, etxe barruan beroa, aire beroa botatzeko, ez? Orduan, aukeratzen dugu negua, eta hemen azaltzen zaigu, pues, kanpo unitatea non ipiniko genuke, barne unitatea hemen ipini dugu, eta ipini dugu hemen termostato bat. Orduan, termostatoak esaten du kanpoan ze temperatura dagoen, eta barruan ze temperatura dagoen. Orduan, bueno, barruan 14 grado, pues, emango genioke start, eta makina martxan hasiko zan. Eta animazioen bidez, pues, nahi dugu irudikatu pixka bat, ba, ikasleak pixka bat batzutan hau kostatzen zaielako, bueno, pues, bero transferentziak eta pixka bat ikusteko. Eta ez dago eginda, baino audio bidez, pues, nahi da pixka bat hau, pues, azalduta, ez? Orduan hemen temperaturara iristean, 21 gradoko temperaturara iristean, makina gelditu egiten da, pixka bat osten denean etxea, pues, berriro makina martxa jartzen da. Eta bueno, hau da proiektuan genuen azken erronka, beste eszena bat, beste simulagailu bat. Hau ez dago eginda, osea, hau ez digu denborarik eman. Honek simulatzen du pasteleri bat. Beste eszena bat ere dago prez, baina ez dago bukatuta, arategi bat simulatzen duena. Eta almazenean, ba, dago, pues, hotz kamara bat. Hotzeko kamara bat, eta bere, pues, bere evaporadorearekin, eta, bueno, hau dago dena, pues, barruko elemento guztiak marraztuta, eta falta da, ba, programatzea eta simuladorea sortzea, falta da edukia sortzea, eta bueno, hemen egongo zan kanpo unitatea, bere, ba, konpresore eta bere elementu guztiekin, eta hemen faltako zan, ba diseinatzea pixka bat simulagailua, zer erakutsi nahi dugun eta zer ikasi nahi dugun. Eta hau gelditu da pixkat egin gabe, eta espero dugu, ba, urrengo kursoan, ba, amaitzea.